askotako eta amets bat betetzea. Ze gauza hobegoa, ametsa betetzea baino. Zemuz bizi izan duzu? Gituzate Ni pixka bat nerviosa, pixkatez oso nerviosa, baina begira dugu eta guain ja disfrutatzea. Akordatzen zea elkarrekin jo ginela hegazkinean Nola ez? eta esan genizula Nola ez? ordun oso zuhurra izan zinen, ama guztiak ala behar dute izan, oan ja, etxean ikusiko ez da urrezko domina hori, txelo. Hala, ikusiko dugu, baina zuhurra ez, kirola oso gogorra da. Zue kazetariek usten duzuen urrea lortzea erresa dela. Esforzo handiarekin lortzen dira domina, baina ez da hori. Esforzo asko egiten da, eta finala bat sartzean, meritu handia dakate, eta gero zue kazetariek esaten duzuen, bueno, ez dula nahikoa izan. Ez zineten oso ondo hasi rion, maleta galduta, Bai, baina guain haze oroitzapen hona eman behar duzu. Dena, maletari azaldu zen, primeran ibili gea, iria oso politia da eta oso guztia. Eta guain urre batekin. Urre batekin etxea. Zorionak.